Autonomoa zara? Langabezian zaude? Proiektu bat duzu esku artean, baina laguntza ekonomikoa behar duzu? Ideia bat daukazu, baina ez dakizu aurrera nola eraman? Aldundiak lana errazten dizu autoenplegua sustatzeko martxan jarri duen planari esker. Buruan duzun ideia hori azkenean egia bilakatu ahalko duzu. Langabezia utzi ahal izango duzu, eta zuretzako zein beste jende askorentzako lana sor dezakezu. Pasa zaitez hitzetatik ekintzetara. Krisialdi garaian gazteen artean lana sustatzea oso garrantzitsua da. Hausnartu apur bat, agian hau da momentua ekintzetara pasa eta zure enpresa txikia sortzeko Aldundiak luzatuko dizun diru laguntzei esker. Enplegua sustatu eta sortzen duten proiektuek 3.000 euroko laguntza izango dute. Hortaz badakizu, saiatu zaitez, zure aukera izan daiteke.